Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan 3 atal izanen ditugu eta lehenbiziko atalean Endarlazan beran eginen dugu geldialdia eta nola ez Endarlazan arrantzaren inguruan solastuko gara. Badakizue saio hau ikusterako ziur aski Endarlazako presa botatua izanen dute, irudietan ikusiko duzuena lehengo egoera izanen da, eta bertan Joseba Morenorekin egonen gara, bera Baztango Ehiza eta Arrantza elkarteko lehendakaria. Eta nola ez, berarekin batera, berako elkarteko lehendakaria ere izanen da, eta zenbait arrantzale ere, eta beraiek balorazio bat egingo digute, zer dela eta presa hori bota duten, eta zein den beraien ikuspuntua. Ondotikan bidea jarraituz, Gipuzko aldera, Lastaolan geratuko gara, Irungo Bidasoa auzoan, eta bertan Josean Etxeberria baserritarrekin, abeltzainarekin solastuko gara, berak Lastaolan nola antolatzen dituen bazkak, batipat belarra eta artosoroak, eta azkenik sindikatuaren atalean, sindikatuko koordinatzailea den Xabier Iraolak balorazio bat egingo digu, sektore desberdinak nekazaritza eta abeltzaintzaren barruan, zein egoeretan topatzen diren momentuan. Saioaren hasieran esan bezala, gaurkoan arrantzaren inguruan solastuko gara, eta horretarako Endarlazara etorri gara, gurekin bi lehendakari ditugu, beraiek Ehiza eta Arrantza elkarteko lehendakariak, bata Joseba Moreno Baztangoa eta Lorenzo Jaurena, berako elkarteko lehendakaria. Eta badakigu ikusentzule jakinen dute, berako Endarlazako presa hau botatzear dago, erabakia hartua da, eta ezakit Joseba egoera latz honetara iritsi aurretikan nola izan du da pixka bat ibilbidea. Proiektu hau, proiektu live da ez, proiektu ireki bai. Proiektu hori pixketa siginen tailer batzukin, Lemeziko tailerrian izan ginoen bertizen, eta siginen aurten bera ez, aurten apirilan hasi ginen. Eta geroztik izan ginen bertze 3 tailerra. Bat egin ginoen Donosteben, bertze bat beran, eta bertze bat Elizondon. Eta hor pixket izan dugu, solastu ginen pixket errekain arazoen buruz ez. Bai izokinena, bai amudarraina, bai presana, baita ere espeziek aloktonak, eta hortan aipatu zaguten nola batzuten intentzioak ez botatzeko hemen Bidasoan 4 presa. 4 presa, joeteko bat da Endarlazakoa. Bertziak dire Txalarkoak, Iturengoa eta San Martingoa, beran ere. Eta gu pixket enteratu ginelai Endarlazako presa bota hartzela, hasi ginen bueltaka ez, eta pixket gure kezkakin, porque guk hasieratik erten ginen, kalte gehiago egin behar zuela presa botatzea, mantenitzea baino. Eta, hoxe pixke gure iritzia ez. Erten dute presa bota, izokinen dako, baina pixket ikusi beharra dago zen nola diren ez. Gero ikusi behar duzen bezala, San Martingo presa bota dute ere, eta horra ja gertu dire arazo batzuk, gertu dire tuberi batzuk, desaueko tuberiek, peina batzuk ere, eta ez da hain erresa, kalkulatzia erreka zein behar duen ez. Eta pixket, hori da gu gertzen gunena, gu eskatzen gunen Endarlazako presa guztia horai dago bezala ez, konpuertako atiak erekiek, ustutzeko presa eta poiki bi urtetan ikustia ze kaltien badiren, ez, egin beharra duten bezala dena golpez. Eta beraien ustez ze kalte iten du presak edo zer dela hartu dut erabaki hori? Errandot bezala, da proiektu europeo bat, proiektu 3 milion kostatzen da, ez da proiektu jiki, da kostkorra. Horietako 3 milion eguneko 60 patzen du Europa, eta, maten dute laguntza, pixket, erten dute restabilización de impermeabilización de ríos, ez? Hortan daude sartu, hoxe, presa botatzia eta bazterreko landaketak batzuk egiten ere, eta, erten dute izokinako, amorrindako errestasun izateko errekak ez, ibaiak ibiltzeko goitita behite, errestasun gehiagokin, baina, eske hemen ez du seintu du, kasu unten Endarlazako presan ez du seintu du, porque presa unek badu 2 eskala, eta pastute hoize. Eta Bidasoa arazoak ez da Endarlazako presa. Dire, presak goitin daudena, bai nazasko, todo bertzia ez, dire zentral pileka, eta, ez du sentidu daunitz, hemengo presa bota, gero hemendi 2 kilometrotara arpatzeko, berze zentral, berze presa oindik haundigo, eta badu oindik berze 40 urte konzesiona, ez du sentidu daunitz guretako ez. Lorentxo, zu beratarra, bizi oso ere hemen arrantzan ez, Endarlazan da inguruko errekauetan, eta ezagit, zu lehendakari zaitugu pixo bat
berako eiza eta arrantza elkartekoa, zuen atzean bazkide asko dire, eta pixu bat orain zuzara guztion adierazle bezala, ez dakit nola hartu duzu orokorki beratar guztiak ere erabaki hau? Bueno, gu gaizki xamar en principio. Berako soziai goztan guk, nazakuk eta izoki arrantzali gehienak dara kejo xamar, eta en principio ginen horren kontra bazala, bereziki presa endaltsakoa botatzea gatikan. Zertaz horrek badu bere koska izokindako. Horik izokik etortzen dielikan osailan dola, gelditzen dira hor ur moltzu hortan, izugarrizko kopurua da hor gaino hortan ura, ez dakitzen bat, 1000 metro kubiko. Eta hor gelditu eta egoten dire hilautiak, horrek nahi duten aina gero goratzeko ez do. Eta hori ekentzen badiu, erreka geldituko da ari bat bazala, eta gero kusi beharko da ze erantzun hartzen duen izoki horik. Beti ere presak bere ura kontzen du, eta presa kenduko balez, badaki gure naturak zein darra duen, erreka uri asko delekan ura askokin nola etorriko den, da horrek ere ikusi beharrez kalte ekarko dituen ere. Bai, ikusi behar da, momentuz presa bat azkero erreka guain den sekiunekin bazala, geldituko da ari bat bazala, ura gutxikin, eta gero horrengo presarnio, eta gero handikan gora, ez dutakiun zer erantzun hartuko duen, tortzen delikan izoki horrek. Hori da gure kezka. Gelditzen algara presik gabe, urarik gabe, eta igual izokirik gabere. Demoraz. Zuek arrantzale bezala, zuen sentimentua nola ikusten duzuen arazoa, iruditzen zaizue kontutan hartu dutela, edo beraiek ja erabaki hartua zuten eta aurrera. Hor teknikariak erran dute ez dula zentzurikuk egiten duen o defenditzen duen gauzorik eta inbar dela bota. Eta horren leheno bazen, lehengo direktor servizio zena, Lamuelak, dela urte batzuk ez dakit, 10 urte edo intzun informe bat, eta arek errantzun informe hortan presau, eta bereziki ur multzu hori, reserbatu behar zela o zaindu behar zela izokien biziera lortzeko irauteko lokasea. Baina ez dut hori dena fuera eta ikusiko da denborakin abertze presten hor. Bestetik ere arrantza denboraldian, batipat izoki denboraldian, jende arrantzale asko topatzen da bertan, ondorioa izanen du ere, suposatzen dut, ez? Gero arrantza itxeko orduan, ez dakit ja zenbat arrantzatuko den, da nola izanen denez? Bueno, hoi ikusi beharko da ez, porque dena dugu kezko ize pastuko den heldu den urtean. Lorentxo errandun bezala, gu pentsatzen dugu honetako dela presa hau, porque izokina tortzen direla hor gelditzen dira, hor goitien, eta presa falta delei, ikusiko da, zeinen duten. Gu pentsatzen dugu, erten duguna da, gain direla goitiraino, nazasko zentralaino, handik txokatu gute presakin, eta torko direla berriz ere buelta. Orain arte tortzen ziren endarlazako presaraino, baina orain falta delei, ez dakik gain dire beitigo eta ero kostatuko da gehiago berriz ere tortzia goiti. Hoi da gure iritzi dugu pentsatzen duguna ez. Baina ez da bakarrik izokinena, hemen kusten aldugu bezala, ja presakin, presa ualdik iteutela kontzendu pixketura, eta ala ere nola dagoen bidea, osea, ja erreka ja nadio bidea, inorek ez du kasu iten, eta presa falta deleik, gauz bera, torko da inder gehiokin, zuzen torko da, eta pentsatzen dugu hemengo zati handik eroriko dela paretak, eta, osea, imarrako dela berriz ere berria. Ja, bukatzen joteko, arrantzaleak badirudi beti traba badituzula, ez? Ezakit administrazio aldetikan, zorrotzagoak, egunak, lizentzia, dana oso zorrotz, eta azken finean poliki aspertzen da bat, ez? Bueno, hemen badakizu, amorrik ja kautu diri etxun, izokik ere gutxi, repaulaziuk ere kendu zisten, eta oain, agira lutsa batin, berriz ere repaulaziuk eta berline horiek eta lortzen alderen, eta martxan batu berreskuratzeko errekako temorik. Osongi, inen duguna da urrengo izoki denboraldian, pixoa bertara hurbildu, eta ikusiko du pixoat ze balorazio egiten duzuen, nola aldu den izokina, eta zer eragin izan duen presak. Ez dakizu zer geratzen dena ipatzeko? Kusiko da, denbora erranen du norek zuen arrazoia, eta gu eskatzen dugu hemendik, proiektuen dugu eskatzeko ez, hemendik aitzin proiektu olako itian,
pues, guri ertia lehenbiziko, ez guri, pues, hemengo jendekin kontatzia lehenotik, ez proiektu inta onduan, osea, ez dugu logiko ikusten. Solastu behar da, jendekin, bertako jendekin lehenbizin, zer nahi dugun, zer da inbiarra, eta gero gauzakin, ez alrebes. Iruñetik ja inpositu, eta gero, pues, hanguak erten duena, hemendik, pues, ja, bolti emateko ez. Ongi, eskerrak eman biheri zuen azalpen hauegatik, eta bueno, ikusiko dugu dana nola joaten da solastuko ara berriz ere, mila esker ba. Gurekin Jesus Tapia dugu, berako arrantzale bat, arrantzale veterano bat, hala da ez Jesus, zu bizi oso hemen arrantzan. Bizi usua, bai. Nehen baduzilean beti arrantzen ibili gera, eta naiz amorritan, eta naiz izokitan, beti urazterrian, bai. Eta ez zenukete pentsatuko, ez? 2016 urtean egoera honetara iritsiko zinetenik, ez? Presorik entziarena. Ez da pentsature. Eske gaina pentsatzen duguna da, ez duela sentidurikan presak entzia. Zertik orain arte, hainbeste urtez, ez dute erraiek ez du problemik izan du, eta zergatik orain, ikustunten goaingo administrazioak ikustula problemak presak. Nistek ez dakigu ze sentido, estan bazen presa bat, trabik indula, bate molestatzen, leheniziko formatetarako izateak sasotik sartzen dedikan, bai, leheniziko torkoa dugu sartzen duten eskalak, oain dela egun urte bai presauk inozko dikan, eta ez dute problema izan du, zergatik horrein. Ondorio ekarreko duen ere badakizu, ez? Hori da, eske presek ikinen pozua beti, pozuatan izokia edo murreia edo zine arrai klase, pozotan edarki gotzen da. Pozuten guztero, ez dakik uzatzen. Horrela daukago, bain bato peluten pres hortan bertan, nola gelditu den presan gaineko presatzen, dena harrituzko arrazeik ez da ikusten, eta orduan ez du defensarik egin arraiak, ez du, baina gura pentsatzen gehiago beratuko dela, ez du gauzun ikusten. Ni pensatut egun ematian gauzok denborekin gauzok alatzen bai eta gero kontuatzen erru izan duela preso horazia, ze pasatuko den gero. Azkenean, eta bueltik ez du izanen, ez erabaki hartua da eta... Ezke botatzia erraxena. Gero egun ematia ez diaran duena. Kontuatzen da hori erru izan duela, ze pasatzen. Ezke hori da problema. Ezke orain ez du problema izan du. Lehen bazen arraia denan zatzen bazen zen problemeka arraiakin. Orain ikusten dute problemak. Niztegin, jango administrazioak ze ikusten dut. Gainera ikusten du eurek aile gestionatzen, ez dugu resultatu ikuste, orduan di pentsatzen dut, gestioniak aldatu hartuko zela. Ez da resultatu hori da. Jesus, eskertzen du zure valorazioa eta, jarraituko dugu arrantzaren inguruan esorlasean. Mila esker. Endarlazatik pixkot aurrera goioan eta badakizu Irungo Bidasoa auzoan, Lastaola Ikuilua eta baserria aurkitzen dela, eta gurekin Josean Etxeberria, bertako nagusia. Eta Josean, espaldeko parte zeuri pixkot torri zaigu, eta ikusten dugu hartua furian dauela, zuek azkenean, hainbeste buru izan da, beti esaten duguna, ez? Alik eta bazka gehien saiatzen zarete etxean egiten, ez? Bai, saiatzen gara bazka egiten, eta furian, aurten ez hain furian, baina, bai, azkenean eurile iritsi da, eta honen lagunduko gaitu pixka bat aber bideratzen den bere produktibitatea, ez. Urtea xelebre izan dugu oso, hartuaren dako, erenginun eskoztikan 3 egun bakarra euri ditu, eta gutxi, hartuak ez du asko beharrik, hemen herribera hauetan ez du asko beharrik, lurra sakona da, eta herriberako lurra nahiko ondo kontzen du hartu entzako, eta gutxikin bale du, baina urtean oso triste ondo dire lurrak, eta hartuak ere bai noski. Pixka berrituko dire, baina ikusiko dugu behar. Zuek Lastaolan zenbat lur saiakin egiten zarete bazka ateratzen? Guk egiten duguna 12 hektare hartu egiten ditugu, eta gero egiten dugu beste soro eta larreak eta bigak ibiltzen duguna dentera 41 hektare. Hasieran hasten zarete, Udaberri parte hortan belarra egiten, belarra ez dakit, silorako bati bat, ez? Egiten duguna da hartu lurretan, 12 hektare horietan egiten ditugu lehendabizi raigrasa, negu belarra, esaten dena, ballikoa edo zenbait lekutan. Hori egiten dugu, eta gero egiten dugu Udaberrian
regrasa hori sartu, korte bi iten baldin ditugu oso ondo, eta bat ona atetzen baldin badare, produktibitatea handiko belarra da, eta egiten duguna da horien sidatu ondotikan lurrak denak irauli, eta hartuaren, eta orduan egiten ditugu, 12 hektare horietan 2 kosetxe egiten ditugu. Hartu ere zuek zeronek ez, silorako? Bai, hartua gure ikuilorako egiten ditugu denak, eta hala eta guztiz ere, ez hartua osoa ez, baina hartu gozua eta beste belarratikan aparte ere, kanpotikan erosi behar izaten dire, hartu gozua, eta gero alpapak eta lastoak eta pensuak eta hori kanpotikan erosi behar izaten dugu, noski. Baina eskerrik ez, pixkote txetik entzen zaiola, bestela zinezko izango zen aurre atatzeko joa. Gaur gauza dagoen bezala, istu ez. Badire jendeak erabat lurrari gabe produzitzen aitzen direnak, baina hemen Euskal Herriko eta Gipuzkoko gehien bat ikuiluak denak lurrekin lotuta dihoazte, eta gure eskaera beti izan du da, alden gehiena lurrari lotuta jotea, ez da bakarrikan esne egitea, baizik gero behiak esne bakarrez dute ematen, baizik gorotzare egiten dute, eta gorotza hori ateratzeko ere oso ondo tortzen gaitu lurrak izatea. Eta aldi berean lurrona baldin badire eta itxe ondoan baldin badire eta gu ditugun harto saiak ditugun bezala, denak ez ditugu ona, baina harto egiten dugu leku bai ona dire. Eta orduan oso ondo tortzen gaitu behiaren gorotzare aprobetxatzeko eta artera rendimento handiak ateratzeko, bi kultibo ateratzeko bertan eta terreno ona diren horieri. Gaur egunean ekoizpen non bat izateko, behiak esne ona emateko adibidez, ezinbestekoa otik sartzen den ura ona izatea, ez? Eta hori jazuek esperientzia baduzu, ez? Saiatzen zeta alik eta hoberena ematen, ez? Dena lotuta dihoa, ez da bakarrikan elikatzea, baizikan ere manejoa, genetika, behiak izteko orduan ere alden hobekina gauzak egitea, eta hor seiatu inbar dugu, ez? Zetaz, gaur den egunen ez da litroko esnea pagatzen, baizikan litroko base bat daukazu, eta gero kalitatean, esnearen kalitatearen araberean, esan nahi dut zelulak, bakteriologia, antibiotikorik gabe, grasa eta proteina honakin, eta guzti horiekin prima horiek hartzen baldin dituzu, azkenen hor da gure margena. Gaur den egunen basea bakarra aterazkea, ez diren numeroak ateratzen, orduan behar duzu gauzak oso ondo egin, ganadu alden nobekin eduki, alden produzioa txukunen eta kalidade honan atetzean, eta azkeneko plus txiki horrekin, kalidade aldetik atetzen zuen plus txiki horrekin defenditzen nahi gara. Larri, zetik ez dire prezioak nahiz eta hemen Euskal Herrien Gipuzkoan gehien bat nahiko ondo moldatzen nahi garen kaikun sozioan garenak, hala eta guztiz ere ez dire prezioak etorkizunean jarraitu nahi duen gazte bateri prezio hortan jarraitu behar duzu eta hau izango da zure prezioa etorkizunerako. Ez dire prezionak, baina gauzak ondo egiten baldin badire, justo, inbertsio handia ditugunak ere pixka justuago, baina numeroak menpien negatiboak atetzen ez dinen bitartean, konteneo merko dugu. Ongi Josean, segi zuen betiko martxan, lanean fuerte itzen zate eta ongi, eta berra hartua bain erauntxi batzukin azken golpea hon ematen duen, ez dakit noizko bilduko zuen, o? Wanda momentua ez, wanda 15 eurila gehixo inbazuen hobe ez, burua egiten nahi den momentu izaten da, buruak ondo bere alia eta bere burua handia alden tamaina handien egiteko, wanda momentu honana euria egiteko ez, 15 lehenogotik inbazuen hobe, baina ondo dago, fresko dago hartua, eta oso ondo torko zaio azken golpi hau, zuk ondo esatuzun bezala, azken golpi hau burua derra egiteko, azkenean buruan da alimentua gehiena, eta hemendikan 15-20 bat egunea nola dagon, ez badu freskatzen baldin badu, igual hilabete batera hartuko dugu ensilatu hor duko. Ongi esan dakoa, ondo segi eta beste bat arte. Eskerrik asko zuri. Sindikatuaren atalean gaude oraingoan eta gaurkoan sindikatuko koordinatzailea den Xabier Iraola du gurekin, lehen ere tarteka gurekin izan du da, eta Xabier, uda bukatzea ardugu eta ezagit pixko bat balorazio bat egiteko nola joan den edo nola dauden sektore desberdinak, azten algara behar bada ezagite baratzegintza inguruan, zer moduzko baratzeak izan du dira urtengoan? Orokorrean hartuta, esan beharra dago, baratzagintzan afekzio zuzena dula klimatologiak, ez? Eta bero latzak izan die, eta lurre oso lehorra dau, ez?
eta orduan, afekzio zuzena produzioan, eta baita ere kalidadean, ez? Oso produzio aldetik eskaxa batez ere, ureztatze sistemak ez dituzen ekoizlengan, ez? Nik uste nabarmendu beharko genukela, batez ere sektore profesionalean, erregarioko sistema dituztenak eta ez dituztenak, ez? Ez dituztenak, nik uste urte nahiko flojoa izango dutela, urte aldrebesa, eta aldiz bestek, nik uste nahiko urte ona. Beroa izan da, ureztatze sistema zarrita bali maduzu, nik uste urte ona, egualdi ona indunez ere bai, ensaladak eta hori dena, izugarrizko demanda izan dute, normala da ere bai uda partian, ez? Eta hori demanda egonda, eta nik uste salmentak ere ondo jundiela. Hori da, eguzkia behintzat izan dugu, eta pixo bat, baratzetik matxa gintzara pasatuaz, tipat Gipuzko alde hortan matxa azkarki izaten duzue, eta hortako bai behar bada eguzkia ona da ere, ez? Pixo bat matxa hori egin beharko da, eta ondu beharko da. Bai, Getariako txakolina, badakizu ja Gipuzko osoan, zehar barreiatuta dagoela, ez? Naiz eta fuertena, hiru herrietan izan, Getaria, Zarautz eta Aian izan, guztira zabalduta dago, eta aurtengoan, esan behar dago, uzta osona dagoela, bai kantidaden, bai kalidad aldetik, osasun sanitario aldetik, sanitarioki oso sanoa, matxa, eta, espero dezagun, hilabete honetan ez izurratzea, ez? Azken egunotako ebik, ez? Euriak, mejora bat izan deiela, ez? Eta, nahiz atzeratu xamarra dator, uzta, pixa bat ekoizlek esaten dutenez, nahiz eta masti zarrak, astebete astebetea edo hemendik 15 unea hasi, ez? Jende gehiena ja hasiko da matxa biltzen iraiaren azkeneko astean. Ordu matxa gintza ongi dago, eta pixoa ja ziendatara pasatuaz, ezakit, hartzainak eta ardiek ibiltzen direnak eta zer dioten, edo... Nik uste hor, lehen esan duten bezala, baratzan gintzan gertatzen den bezala, ez, erregarioa sistema izan edo ez izan, abaltzantzan ere, nik uste hor ere, nabarmen dela, erabat estensiboa edo kudeaketa estensiboa egiten dutenak eta apurtxo bat intensibogoa egiten dutenak, ez? Esne gintzan eta horietan, adibidez, udaberri oso nahi izan da belarretarako, eta orduan bola desente egin ditu jendeak eta horien egurako, ez? Eta orduan nik uste jende horretarako ona izan dela urtea, edo udara partea eta horiena, ez? Edo ez du izan hainbesteko afekziorik. Kanbio, pixa bat larreekin bakarrik funtzionatzen duenakin, ez? Horiek, sufritzen haidie, momentu honetan, ze batez ere ezberdindu beharra dago, zona aldetako erreazioa edo belardien egoera, ez daukeze ikusik buruntzaldean edo donostialdean dagoen norabaiteko berdetasuna edo barrukalden, Goierrin, Debabean eta horietan dagoen, lehorte txo hori, ez? Ebie azte malimada, nik uste oraindik ere, salbatu daitekela. Bai, ardietan bat ipat, hartzaileak gasnatik jagazten dute, eta furien gazta saltzen suposatzen dut, imaginatzen dut, aber nola... Ordiziko azokaren lehiaketa izaten da, nik uste, irterako pistoletazoa, ez? Eta orduan, azkeneko urtea ere oso, inoiz ezin da izan gure sektoren esaten bezala, patxarkoetez esaten bezala, ez? Nik uste, orain dela 3-4 urte izan gendun gazta, Idiazalgo gaztaren salmentan berakada bat izan zen, ez? Konsumo asko jetxizalako edo hori, ez? Nik uste, azkeneko 2 urtek, batez ere azkenekoa, nahiko txukuna izan dela salmenta aldetik. Industriak ere gazta gutxigo egiten nahi da, edo oso gutxi,
eta orduan, hartzaientzako leku gehiago dago, demandare, hilo egin da, pixka bat, ez? Eta orduan, gazta saltzaile, urte hona izan da. Aragizko behien kasuan da, aragiaren prezioa, nola joan da? Izoztuta. Izoztuta nola baita esan da. Demanda erabat ere estankatuta dago, nola baita esatearren, ez? Eta egia esan da, kanpoko ganadu pilo bat edo okela pilo bat sartzen da, eta horien eraginez edori, hemengo prezioak gora egin beharren, ez? Erabat izoztuta daude, eta oso margen estuekin. Eta esneko behien kasuan ez egit, antzeko gauza prezioaren baitean, eta... Bai, esnetakon kasun, aitortu beharra dago, bai Gipuzkoan eta bai Euskadiko prezioak orokorren hartuta, ez? Atzo edo azkeneko egunetan ministeriok argitaratu ditu uztaileko datuak, azkeneko datuak, ez? Eta batez beste, 0,319 sentimoko prezioa da, ez? Litrokoa. Edori, kontuten eukita Espainiko edo estatuko bataz bestekoa 0,286 dela, ez? Ikusten da, desienteko aldea daloa kooperatibaen barrunen daudenak. Hala ere, azkeneko bileratan ere kooperatibak erabaki du sentimoa jaistea. Gure ustez, justifikaziorik gabe, ez? Igual, ondorengo herrialdetan gertatzen ari denaren aurrean, nola baiteko keinu bat egin nahian, edori, baina ez duke, merkatuko edo gure merkatuaren araberako justifikaziorik gabe, sentimoa jaitsi barra. Hala ere, nik uste, esaten duten bezala, orokorren ikusita Espaini mailan gertatzen ari da, eta Europan ere bai, porque Frantzin ere beste horren beste ari da gertatzen, gauzak estu daude, ze preziok ekoizpen kostuak altua dira, ez? Baina, esaten bezala, itxuen herrialdean, ez? Bazakit, begi bakarrekin ikusten duna, ez? Ura nausi, ez? Eta orduan, nik uste oraingoz, berago egiten ezun bitarten eta kostok hor mantentzen den bitarten, nik uste, salbatzeko urtea dela. Ikusten duzu Xabierrek balorazio interesgarri bat indigu, sektore desberdinan nola dauden, eta, ezakit, espero dugu, udazken eta negu oparo izatea, ez? Espero zaun, behintzat udazken parten edo egunotan behintzat bide xente egitea, baratza edo, ez, lurre enpapatzea ondo busitzea, ez, xamurtzea, eta, fruituak ere bai, eta hilabete honetan ere sagarrotako sagarra, ez, jasotzen hasi berra dau, eta orduan, sagarra potolotu deiela, ez, edertu deiela, eta, ea neguako, ez, abia puntu ederra hartzen du. Hola, eskerrak eman zuri ere, bertaratzeagatik onaino, badakigu hurbilen ezarela bizi, eta, zuek ere ondo segi, eta enbaren barruan betiko martxan segi, bakoitza zuen lanetan, aparte sindikatuan, eta, ez da erreza izaten. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, espero dugu gustoko izan duzuela gaurko saioa, eta betiko moduan, eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi.